unibertsoa ezagutzera etorri gara. Eta zer da hori? Ba, musika, SMS-ak, marrazkiak edo zer sartu daiteke euskararen unibertso horren barruan, hori bai, dena euskara. Bueno, Patxi, konta iguzu zer da Euskararen unibertsoa? Ba, orain dela 6-7 urte, Euskara zelanda Berbeizu Euskara Elkartetik, deia jaso genuen ikastetxetan, bilera batera, Euskararen inguruan eta zer horren inguruan berba egiteko. Esaterako hasi ginen Euskararen eguna elkarrekin ospatzen, izan Inazio aldean, Deustu aldean, eta hasi ginen marrazki lehiaketa egiten lehen hizkuntzakoentzat, gero SMS lehiaketa DBH-koentzat, gero ere zergatik ez pegatina bat Euskararen inguruan jendea paparrean eramateko, beste lehiaketa bat. Bueno, gu irabazleekin batu gara, bai SMS lehiaketa horretako irabazleekin, baita marrazketa lehiaketa horretako irabazlearekin ere bai. Hasiko gara alde honetatik, konta iguzu, marrazketa lehiaketa hori irabazi duzu, zein izan da zure proposamena? Ez, Waldo, gure plastikako irakasleak, esan zigun, egin behar genula marrazki bat Euskara egunerako, egin nuen, bakarrik zen, bete beharra eta bete dut, eta justu irabazi dut, orduan bakarrik hori. Duzu ez, SMS-ak, musika, pegatinak ere bai, guztiak gaztegi zuzenduta, baina baita ere eremu ez formal horretan, ez? Euskaraz hitz egin dezaten eremu ez formal horretan, hau da, eskolatik kanpo ere bai, ez? Zelan ustartu hori? Ikusten duzu gero eta gehiago gazteek egiten dutela euskaraz geletatik kanpo? Bueno, nik uste dut, esaterako ikastetxen ikuspegitik, nik uste dut gure etxerako lanak ondo egiten ari garela, gure inguruan behintzat umeak eta gazteak euskara ikasten ari dira. Nik uste dut, kontestu ikusita gu gure lana ondo egiten ari garela. Gure inguruan Euskara Elkarte honek, Berbeizuk ere sekulako lana egiten ari da, baina erabilera eta Euskara normalizazioa harimutur asko ditu. Eta nik uste dut, harimutur horietan dauden horiek, hor dauzkate hainbat etxerako lana egiteko. Daiteke marrazki horretan, konta guzu? Ez dakit, esku bat eta spray batekin, eta bertatik ateratzen da euskaraz bizi leloa, leloa, eta hori, bakarrik hori. Eta guk jakin nahi dugu, zelan okurritu zitzaizun hori sprayaren kontua, eta zer nahi duzu islatu edo zer mezu nahi duzu helarazi? Jo, ez dakit, Ez zan ez daukazula mezurik helarazteko? Ez, betia nik guztoko dut, hori hip-hopa, rapa eta hori, eta, spraya eta grafitia guztoko dut, hasi nintzen marrazten, eta, atera zen. Zema denbora inbertitu zenuen zuk marrazki hori egiten? Ez, bakarrik ordu bat, plastikako saio bat, bakarrik. Eta ikusi dugu lehen saria jaso duzula, niki bat jaso duzula, justu zure marrazkia duen nikia, ez? Bai, hori, niki beltza eta nire marrazkia hori, editatuta eta hori, hobeto geratzeko eta bakarrik hori. Importantea da, azken finean, euskara gazten mundu horretara ere bideratzea, ez? Modernizatu beharra dago, azken finean, baita ere mezuak euskara zergaitik ez eta erderaz egiten den bezala laburtuta ere?
Bai, nik uste dut bai gazteek, ze askotan aipatzen dago eta beste, baina euskararekiko jarrera nik uste dut ona dutela, erabilera dena delakoaz aparte, baina beraiek oso jarrera ona dutela. Eta, holako lehiaketek eta aukera ematen dute, zera informal hori, gero adin eta beste, lantzeko eta, bakoitzak buruan dituen gauza, horren bitartez, garatzeko edo egiteko edo hori. Haurtxopoari bazea zandako, zari nartik bero. Eta beste aldean SMS lehiaketako protagonistak ditugu. Kontako zuen lehenengo eta zein izan da zuen mezu hori? Nirea, zu euskaraz hitz egiten baduzu, zure bizitza gozatuko duzu, eta euskaraz hitz egin behar duzu ez galtzeko, eta hor mantentzeko. Nirea ez dakigula nondik datorren, baina bainora doan gurizkerara. Eta nirea jende guztiarekin hitz egin behar dela euskera, edo zein lekutan eta. Eta horretarako laguntza izan duzu edo nondik atera duzu inspirazioa edo? Ni egun batean joan ginen informatika gelara, eta hasi nintzen buruari ematen, eta atera zitzaidan. Eta zuen kasuan? Ni berdin euskara klase batean, eraman gaituzten informatika gelara eta ban. Nirea berdin, urtero egiten dugun bezala. Imaginatzen dut zuek mobila eta asko erabiltzen duzuela. Ez dakit ohitura duzuen ere beti euskaraz erabiltzeko. Batzuetan, nire lagunei eta niri euskara polita iruditzen zaigulako, baina batzuetan bakarrik erabiltzen dugu. Zuk batzuetan ala beti erabili behar data? Ni horrein txertan mobila apurtuta daukat, baina nire amarekin eta horrela gazteleraz ez dakit euskera. Ere mezu bat botatzea, kamarara, euskararen egunaren arira, ze mezu botako zenukete? Ez, hori, gehienetan esfortzu handirik ez dugu egiten, euskara zabaltzeko eta hori, egitea esfortzu txikia da, lagunekin, familiarekin, eta hori, egitea ez dago txarto eta guztion onerako da, bestela galduko dugu. Oso, no? Eta zurea? Euskaraz hitz egitea, ez dakigun ondik datorren, gainera hizkera edo hizkuntza oso zarra da eta galtzea pena bat izango da. Nirea ere institututik ateratzean jarraitzea bestela galdu egingo dugu eta oso importantea da. Azkena izan da kopiatzeko aukera ere badukazu, jaso zer originala? Euskal Herrian egon da beste lekutan hitz egiten den bezala hien hizkuntza hemen gure hitz egin behar dugula.